Animatzen zaituzte denoi Portugaletera ibilaldira joan zaitezten, Euskararen alde, aldapa lehunduz denok Portugaletera. Animo! Portugaleteko ibilaldien batuko sarien guztioi egun ederra opa dutzuet. Astileko ikastolak lez, Euskararen alde sendo inge lortuko duzuelako indarrez aldapa guztiek lehuntzea. Ontze ibilaldia datorrela, bueno, espero dugu danok handik ibiltzea, plaza polita da Portugalete hau egiteko eta nik uste dut aukera polita dela. Badakizu ez da, aurtengo ibilaldia, 2013koa Portugaleten astileku ikastolak antolatu du, beti-beti ere, aldapak lehun egin barri da Euskararen alde. Taekwondoaren mundutik hitz egiten dizuet eta jakin dezazuten, zuekin egongo gara aurtengo ibilaldian aldapa lehunduz guztio batera. Jendea animatu nahi dut Portugaletera joan dadin, maiatzaren 26an, badakizue gustoko bidean ez dagoela aldaparik eta aurten aldapak lehunduz, hantxe izanen gara Euskararen alde bertze pauso bat ematen. Bakarrik esan nahi dizuet, aldapa lehunduz ondo pasatzen zuela ibilaldian. Bihurtu daigun euskera gure, eguneroko zutabe. Borondateak errez igoten dau aldatz gogorrena be. Bidatzen zaituzte, maiatzak 26an, astileku ikastolara hurbiltzea, guk torneoa daukagun getxun, baina parti ostean han egon gogan. Kaixo, Joseba Arredondo naiz, egun Euskal Telebistako kazetaria, eta astileku ikastolako ikasle hoia eta hasiera batean hasi ziren haietako bat. Ba, nire partez bakarrik animatu jendeari parte har dezan ibilaldian, batez ere ezkerraldean beharrezkoa delako euskara sustatzea. Kaixo, nik Alessandro McAllister dut izana eta euskara ikasi dut. It's been great to have the opportunity to learn Basque. And I hope that Ipaldi continues to do a fantastic job of helping the world to learn Basque. Ofizioz, salserua, edo nola baita esateko, eta euskararen inguruan, ba, badire gauza, asko esateko eta denbora guti. Orduan iztara esango dut, askotan esaten dute, ba, euskara ezertarako, ba, ez da asko erabiltzen, iztun guti, ba, nik euskarari esker, munduari gara bira eman diot, euskarari esker, leku asko ezagutu ditut, jende asko ezagutu dut, gai asko ezagutu ditut, garai batean afizio zena euskarari esker ofizio bihurtu da, behar netzat euskara da den izandu da, eta esatu batuetan jaioa naiz, da, eta izango da. Eta gero eta garantzio dugu izango da euskara. Beraz, etorkizuna hortzen dago, guztio badakio hortzen dagoela, ez dakio nondik etorriko den, baina etorkizun horrek euskara askatuko du bai ala bai. Eta gehien bat, gazteri zuzen duta. Oso ondo dago ez dakizzerik astiaten gen esataztek izan, baina euskara da gure hizkuntza, 22.000 urte baino gehiago, preindu europeo esaten dena, Europan dagoen hizkuntzarik balde zaharrena, oso aberasgarria, linguistek benetan baloratzen duten hizkuntza, beraz, guk ez badugu geuria defendatzen kanpoko ez dute ginen. Jarri pilak ez den modun, eutxi, ikasi, erabili, eta euskararekin, al fin del mundin pasalda. Zeke, animo, haupa ibilaldea, haupa ibilaren atzian zaudetzen guztiok, zer, lan ikara garritzen duzue, eta, gabon, eutxi goiari eta tope euskararekin. Kaixo, Kike Amonar ez naiz, miru zehar. Eta gauza bakarra esan nahi zuet, hemen aldapak lehutu egin behar ditugu eta denok euskararen bidea zabaldu egin behar dugu. Horretarako aukera paregabea, nun? Portugaleten, ibilaldian, maiatzaren 26an. Aldapak lehutu eta euskararen bidea zabaldu. Kostaz naz, haupa ibilaldia. Imeo kostaz, marez ibilaldia. Bakizue, azpimarra egiten dut. Azpimarratu nahi nuke astileku ikastolaren alde aldapak lehundu behar ditugula, eta horretarako ezinbestekoa dela aurten, ibilaldian batera eta bestera aldapagora eta aldapabera ibiltzea. 2013ko ibilaldiko parte hartzaile guztioi zer esan nahi dizuet. Aldapa lehundu. Nik ondo baino beto daki zer den hori. Eta ziur nago zuek ere lortuko duzuela. Txapelkete pare bi egin ditut, eta, bueno, animatzen zaituztet guztioi 2013ko ibilaldira joatera, eta, bueno, euskara sustatzea eta ondo, oso ondo pasatzea. Agur!
Bueno, aurten Portugaleten Astileku ikastolak antolatuko du ibilaldia, aldapa lehunduz da aurtengo leloa eta nire asmoa da sekula ia lortzen dugun aldaparik ez izatea. Pausu bat bi, hiru lau, euskararen alde, euskararen alde, ez baitago biderik, euskararik gabe, euskararik gabe. Euskal Telebistan 50 urte daramatzat eta denetarik egitea tokatu zait. Ibilaldia dela eta aldapak lehunduz leloa oso egokia iruditzen zait, azken baten ibilbide aldapatzua daukagulako euskararen munduan eta aldapak lehuntzeko denon bultzada behar dugu. Gainera, lasterketa honetan aldapa bat gainditu dugu uste dugunean beste bat asaltzen zaigu. Izan ere, euskararen aldeko lasterketa honek ez du bukaerarik eta ez dugu nahi ere bukaerarik izatea, bestela akabo. Dakizuenez, datorren ibilaldian egongo gara hor goizean, Portugalete zonaldean jotzen, izugarrizko ekitaldia egingo dugu. Eta hemetik, gonbidatu nahi zaitu uste guztioi Portugaletera joateko merezi izango duelako. Benetan. Aupa, Ilaski Serrano nahi miluze saioko aurkezlie, eta mezu honen bitartez, ibilaldiko lagundanari indarra eta musu handi bat bidaltzen zatie, eta animo Astileku ikastola, aldapak lehunduz, Portugaleten, euskera hauen hartunde, aupa zuek! Aupa ibilaldia, aldapa lehunduz. Mendik eta betik, musu handi bat eta ondo ospatu aurtengo ibilaldia. Aupa Astileku, altxaga ikastolatik beha aupa erendutik, musu handi bat, agur ondo pasa. Animatzen zaituztet, 26an, bilaldea joatea. Portugalete, euskaldun bat merezi dugulako, aldapa lehundez, aupa Astileku, aurrera ibilaldia. Hola, sóc el Roger Grimau, molts ànims per aquest ibilaldia. Roger Grimau nas, aupa ibilaldia, aldapa lehundez. Eta badakizu, gustoko lekuan ez da aldapari, euskarak behar zaituzten, animatu eta ez dut txik egin. Hainbat jende harrituta geratzen da. Poloniar batek euskera ikasten eta euskeraz hitz egiten. Bueno, bai, posible da. Baina egia esan, euskera ikastea ez da munduko gauzarik errezena eta aldapa ziusita dago. Baina aldapa bakoitza gainditzea oso pozgarria da, eta merezi du bideari ekitea.